Ariketa honetan eskatzen digute zirkuito baten Theveninen baliokidea ateratzea. Zehazki eskatzen digute A eta B muturren arteko osagai guzti hauen, zirkuito guzti honen Thevenin baliokidea ateratzea. Hau da, ordezkatu behar ditugu, hemen ditugun, 1, 2, 3 eta 4, lau osagai horiekin daukagun zirkuitoa, bakarrik Theveninen tensioarekin eta bere erresistentziarekin, bi osagaiekin. Horrela, behin hori eginda, errazago izan behar da aztertzea zirkuito guzti honen eragina erresistentzia horretan, eta nahi badegu erresistentzia hori beharrean beste erresistentzia bat jartzea, errazago izan behar da aztertzea baliokidearekin eta ez zirkuito osoarekin, edo erresistentzia bat beharrean kondensadore bat jartzen baldin badegu, ere bai, orduen ere baliagarria izan behar da Theveninen bi osagaiko zirkuito simple hori. Beraz, hasi daitezen ariketa egiten. Theveninen teoremak esaten du, zirkuitoa ordezkatu dezakegula bi mutur horien artean, izan behar direla hau, adibidez, hemen A, eta hemen adibidez B, ez dut ipiniko erresistentzia oraingoz, ordezkatu dezakegula, zirkuito guzti honen eragina, erresistentzia batekin, bere balioa Theveninen erresistentzia, R azpi TH, eta tensio iturri bakar batekin bakarrik. Eta honen balioa, orain kalkulatu behar dugu, izan behar dela V azpi TH. Beraz, bi zirkuito hauek, bi mutur horien artean, baliagarriak izan behar dira. Berdinak izan behar dira elektronikoki. Ikuspegi elektrikotik. TH. VTH, Theveninena. Orduen, kalkulatu ezango lehen da bizi VTH. Ja, VTH kalkulatzeko, Theveninek esaten du. Kentzen baldin badegu, kendu beharko dugu osagai hau hemen, eta kalkulatu behar dugu zirkuito honek ematen duen tensioa A eta B muturren artean. Egin ezagun hori. Praktika pixka bat izan da, ez daukagu zirkuitoa berriz marraztu beharrik, baina nik berriz marraztu behar dut, bale. Kendu behar dut hau eta ikusi dezagun zirkuitoa nola geratzen den. Daukagu 6 ohmioko erresistentzia hau, hemen izan behar dugu A muturra, hemen azpian B muturra, hemen 4 ohmio, hemen minus 8, bueno, polarizazioanekin 8 voltioko iturri hau, txukunago ingo dut, eta hemen eskuinean 2 ohmioko beste erresistentzia bat. Orduan, hau da, Theveninek esaten duena. A eta B arteko tensioa kalkulatzen baldin badegu, hau lurra izan behar da, beraz, VA kalkulatzen baldin badegu, hori da VTH, zirkuito honetan. Ados, orduen, egin dezagun zirkuito hau, beti bezala, erabili dezakegu gure prozedura, hasi egitezen, adibidez, ja zer ateratzen zaigun, azpiko nodo guzti hau, biratzaz hau dena, hauek ere bai, kable hauek zintzilikatuta ere bai, hau dena izan behar da lurra, hemen 0 volt izan behar dugu. Hemen beste nodo bat, eta hemen tensio iturri bat daukagunez, plus minus horrelaxe, hau tensio ezaguna izan behar dugu hemen. Zenbat? Minus 8 voltio, zeren polarizazio honekin hemen minus 8 voltio ditugu. Eta hemen daukagu beste nodo bat, eta horren tensioa, A, baldin badaukagu VA mantenduko dut. Ados, orduen eskatzen diguten VAB tensioa, VB lurra denez VA izan behar da, eta hau izan behar da VTH. Ados, hau izan behar da, kalkulatuta VA. Hau izan behar delako tensio diferentzia, eskatzen digutena. Bale? Beste gauza bat, garrantzitsua. Hemen ditugu kabletxo hauek zintzilikatuta. Gogoratzazue, hemen ez dugu izan behar bide gurutze bat. Zintzilikatuta dagoenean kable bat, intensitatea hemen ezin denez pasatu, hemen daukagun intensitate guztia, hemen joan behar da. Orduen ez dago bide gurutzerik. Eta horrelakotan, sanitzen bezala, hauek, edo ezabatu, edo kontuan ez izan intensitate ikuspegitik, bale? Nik ez ditut ezabatuko, baina ideia horrekin landuko dut beraz, hemendik onutza, adar bakar bat izan behar dugu, hemen intensitate bakarra izan behar dugu. Adibidez, jarri ezagun horrelaxe, I azpi bat izan behar dela, berdina hemen, eta hemetik pasatzen dena. Ados. Eta adarra bakarra denez horrelaxe utziko dut. Plus minusak horrelaxe izango ziren, norabide honekin. Bole, eta marraztu beharko ditugu, hemen beste intensitateak, I azpi bi, eta hemen izango genuke beste bat, adibidez horrelaxe, I azpi iru, ez dakit. Eta egin dezakegu hemen Kirchhoff. Hemen daukagun bide gurutze bakarrean, egin dezakegu Kirchhoff. Bale. Edo beste modu batera, VA behar dugu kalkulatzeaz, ba? Kirchhoff egin beharrean, begiratzazue. Nik tensio badakit. Eta I bat kalkulatu dezaket, erraz, ikusten duzu zein erraz kalkulatu dezakedan I bat.
Bi errezistentzia hauek serien bezala ikusten badituzue, lau ohmioko errezistentzia bat bezala, beretzat izan behar dut hemen tensio bat, hemen 10 ohmioko errezistentzia bat, eta hemen 0. Beraz, ikusten duzue ohm aplikatu dezakedala bi hauen serieko errezistentziara, plus-minus hau hartuta. Ikusten duzue I bat izan behar dela, norabide hauekin, plus-minus, I bat izan behar da, hemen 8 izan da, hemen 0, eta hemen tartean 10 ohmioko errezistentzia, izan behar da, eta errezistentzia horretan daukadan tensioa, minus 8. Ken 0, zati errezistentzia guzti horren balioa. 6 gelau, 10 ohmio. Ikusten duzu? Orduen hau atera behar da, minus 0,8 amper. Ez daukagu Kirchhoff egin beharrik, zeren zuzenean ikusi dute zema balio duen I bat. Eta orduen, I bat ezagututa, dala hau, norabide honekin, kalkulatu dezaket VA erresistentzia honi ohm egin da. Hor, I bat izan behar da, edo bai, I bat dala minus 0,8 amper izan behar da ohm legea hemen VA. Kalkulatu dugula, kalkulatu beharko dugula. VA ken 0, zati 6 ohmio. Beraz, VA izan behar da minus 0,8 bider 6 ohmio. Berdin, egin zagun. 0,8 bider 6, berdin, minus 4,8 voltio. Minus 4,8 voltio. Hau da, VA, puntu hau, minus 4,8 voltio, Hemen genuen VB honetan 0 voltio, beraz, VAB, bi muturren hauen arteko tensioa, da minus 4,8 gen 0, minus 4,8, eta hori izan behar da gure Theveninen tensioa. Hau izan behar da minus 4,8 voltio. Kalkulatu dugu baliokidearen lehendabiziko parametroa. Eta horrein kalkulatu beharko dugu, hemen ere, RTT jarri dut RTH beharrean. Theveninen erresistentzia. Eta hau, honen definizia da hause. Theveninen erresistentzia da, mutur hauentatik ikusten den erresistentzia zirkuituaren tensio iturriak balio gabetuta. Ia, RTH kalkulatu dezagun. Orduen izan behar da, bi mutur hauetatik ikusten den erresistentzia, A. Eta B, muturrak hauek izan da, hemendik ikusita, RTH, hau lurra delako, marraztu behar du zirkuitua. Eta hemendik ikusten da erresistentzia, marraztu behar du zirkuitua izan behar da. Hemendik hau, izan behar dugu, ikusiko dugu gero serie edo paralelo dauden, eta hemen izan behar dut lau ohmiokoa, eta hemen izan behar dut iturri hau balio gabetuta, orduen izan behar dut zirkuitu laburra, tensio iturriak balio gabetzen dira zirkuitu laburra ipiniz, eta gero hemen daukat bi ohmioko erresistentzia bi. Bi ohmio. Ados. Orduen kalkulatu beharko dut, hemendik begiratuta muturrontatik hasita ze erresistentzia ikusten dan. Hemen ez dago mekanikarik, hemen ezagit. Ariketa hauek ostantzekoak dira dena, beraz egin ditzagun. Orduen, hemendik begiratzen hasi horretik, lehen da bizi begiratza zue. Zer daukat hemen? Hemen daukat erresistentzia bat, eta gero hemen zirkuito labur bat. Hau da, paraleloan izatea bezala, 0 ohmioko erresistentzia bat, eta 2 ohmiokoa. Eta hau gertatzen denean, osagai pare honen portaera da dena zirkuito laburra bezala. Beraz, hau horrela dagoenean, honek ez dauka eraginik. Edo, egin dezakezue, hauen paralelo baliokidea. Zein izango zen? Ia, egin dezagun. Horren baliokidea, totala, izango zen. Bat zati erresistentzia honen balioa, bi gehi bat zati erresistentzia honen balioa, dala 0 ohmio. Zati 0. Orduen hau zer da? Hau da infinito, jarriko dut bai. Batekin, hau da. Infinito bat zati 0 da infinito gehi 0,5, infinito. Beraz hau da infinito. Horrek, infinito, horrelaxe. Infinito. Zer esan nahi du? RT dela 0 ohmio. Esan dizu dena, ez daukagu hau egin beharrik, hauek zirkuito laburtuta dagoenean erresistentzia bat, honen baliokidea da 0 ohmio. Beraz, hau kontuan izan da, edo ez izan da, esan dezakegu, hemendik ikusten den erresistentzia zein da. Azten bagia hemendik begiratzen, takatakat horretzen gaun utza, eta hilegatzen gea alde batera. Eta bestera, hau da, bide gurutze batera, banatzen dela, bi lekutan. Horrek esan nahi du, hemen izan behar degula paralelo bat.
Bale, alde batean daukagu hemen daukaguna, eta bestean daukagu hemen daukaguna. Hemen zer daukagu? Pues 6 ohmio. 6 ohmio zuzenean lurrera duelako. Hemen lurra daukagu. Eta bestaldera zer daukagu? Ba, begiratzazu daukagu 4 ohmio, serien honekin dala 0 ohmio, edota 4 ohmio bakarrik. Hau lurra delako, ikusten duzu lurra onutzen legatzen da, honek ez dauka eraginik. Beraz daukagu 6 ohmio paraleloan 4 ohmiokin. Horrek esan nahi du R. Hau da R totala hemen, Horrek esan nahi du Theveninen RTH izan behar dela 6 paraleloa laurekin dala. Egin ezagun. 6 inbertsoa gehi lau inbertsoa berdin hau. Inbertsoa 2,4 ohmio. 2,4 ohmio. Hau da hemendik ikusten den erresistentzia intensitate iturri hau balio gabetuta. Eta hau izan behar da Theveninen baliokidean. Hemen daukagu. RTH izan behar da 2,4 ohmio. Listo. Egin dugu, bi mutur hauen arteko Theveninen zirkuito baliokidea. Orain hemen jartzen baldin badugu 3 ohmioko erresistentzia hau, hemendik pasatzen den intensitatea eta hemen daukagun tensioa dira honen berdinak. Honen berdinak. Hau teorian ikusi duzu eta badakizu ez da? Hau, eta hemen dagoen plus minus V dira berdinak. Orduan, aztertu dezakegu hori zirkuito simpleago honekin. Lau osagai dituen honekin egin beharrean. Eta hau beharrean jartzen baldin badugu beste erresistentzia bat, adibidez, 10 ohmiokoa. Erraxago izan behar da aztertzea baliokide honekin dala honen berdina, ez daukagu beharri zirkuito osoa. Ados, aurrera!